ze dirutza. Baina ze kristo egin behar dut nik honekin. Hemen txe maitzak. Zuk daukazu batera garritasun handien, Arantxa. Transplantea giniteke, baina desente morresten dira arrakasta lortzeko aukerak. Aldugun guztia egiten ari gara. Denok nahi dugu odei sendatzia eta zuk bakarrik, Odeiri kontatu behar diogo guztia. Ez dela ezer gertatu gure artean. Seguru? Lagundu auka entzen, mesedez. Badakita puztuarena. Enagon i aguantatzeko humorez. Erantxe, arropa eta itxaron dode barruan.